Hausnarketa horiei, nik uste perspektibarekin ikusi behar ditugula, ez nik askotan politika egintzari galdetuko diazula badakit, galdetuko bazenit, iruditzen zait benetan perspektibarekin ez direla egiten, ez, planteamenduak, ez, eta hori gero ordaindu egiten dugu, ez, eta rebindikazioak ere egiten ditugunean ez ditugu egiten perspektibarekin, ez, eta hori ere ordaindu egiten dugu, ez, eta azkenean ordaintzeak gizarte zibilak ordaintzen du, ez, eta nik uste berrikuntzak hor eragin behar diola, ez? Iruditzen zait, galduak gaudela edo galduak zentzu gizartea dago pixka bat aurrera egin ezin duela, ez? Baude instituzio batzuk, baude gizarte mugimenduak edo behintzat, baina nik uste ikusten baterakuntza dagoenik, ez? Eta HT-ko kaia jarri iruditzen zailako paradigma badala euskal gizartea gaur egun ulertzeko, ez? Leizaran ahaztu zaigu, baina Leizarane gauza asko erakutsi beharko dizkiguk egun, ez? Eta ez dakit ikasi dugun, hori da niretzako berrikuntza, gizarte berrikuntza nireak manejatzen dudan alorretik ikasi dugun zerbait, ez? Ez dakit, galdera, nik soluzioak inundik inora ez dauzkat, ni bakarra naiz, baina bintzen nahiko nuke pixka jendeak hausnarketa horiek egitea, ez? Ja, baina, hori denan baterakoa, osea, denominador komun, nik partizipazioa, parte hartzeari ikusten dut, aipatu dituzun ejemploak. Hemen teoria asko egiten ari gara, baina teoria eta praktika, ez dakit oso hurbiletikan dabiltzan, bai berrikuntzan edo bai abiadura handiko trenaren inguruan zerbait ikasi dugun ala ez, eta hori zergatik gure zuzendarien, gure administrazioa, gure politikaren errua da edo denona da. Nik uste dut bakoitzak berea daukala. Bakoitzak berea. Noski, bakoitzak berea dauka, ni hemen ez nago errua inorren baitan jartzen ez, baina... Baina zeman eta ardura gehiago, ordun eta kuota kulpa gehiago, ez da? Ez dakit kulpa, bueno, ni kulparen kontzeptu horrekin ez dakit oso katolikoa eta ni behintzat desterratzen ari nahi zen gauza da, kulpa ez dauka inork, ez? Gauza gertatzen dira bezalako, eta gure herriak daukan historia duelako gauden lekuan. Hori bai, beti aipatzen da, niak akordatzen naiz, bueno, 93ko rekonbertsioaren, ez, momentu importante hori, baina eske orain hor gaude, holako momentu batean gaude, ez, holako momentuan, eta nik uste berriro dianan jo behar degula, ez, eta nik ez dakite ez dut ikusten benetan hori barruraino sartua dagoen, ez, ez dut esaten enpresak ezabiltzanik internazionalizatzen eta produktu berriak egiten, nik uste hor lan handia egiten ari dela, horregatik beti ere errespetu handia zor zaiela eragilei, ez? Administrazio, enpresa izan, kulturgintzan, unibertsitatean, oroar, baino ez dakit ikusten nahi gehan herri txiki bat gerala, ez gera herri handi bat eta askotan dispersatzen gera. Niretzako nire tesia nola bit esateko zenbat energia gastatzen ditugun eta kanalizatzen ez dakigulako agian. Baina ez du esan nahi hemen energia berritzaile edo kreatiborik ez dagoen, baizik eta dispersatu egiten gera, ez? Eta jarri eta adibidez, Leizaran eta abiadura handiko trena niretzako paradigma dalako zer gertatzen da, ez? Askotan inongo argumenturik gabe ari gera defendatzen posturak, alineatzen gera posizio batekin, baina zerari gera egiten. Askotan inertziak bideratzen gaitu, ez? Orduan, teoriak ez dakit teoria, baina hori oso praktikoa, gauza praktikoa dira, ez? Atzerrian zaudenean, min ematen du ikustea gauza kanpotik horrela ikustea, ez? Herria horrela ikustea, zirkulo horietatik atera ezinik, ez? Hori da, kanpoan zuk daukazu eta aprobetxatu nahi dugu gure ikusleentzako eta denontzako zure perspektiba. Zuko gain perspektiba beraz bat daukazu kanpoan, urteaz denbora asko. Perspektiba bat. Perspektiba bat daukazu. Hortikan begiratuta, zer ez dugu egin behar eta urgente zer egin behar dugu? Urgente egin behar dugu ezberdintasuna barneratu. Ezberdintasunaren balioa barneratu. Erderaz esaten da la diferencia. Ez askotan esaten da la ciudad la diferencia, la pluralidad, ez da egia. Ez dut uste, ezberdina ez da, ez dakit Argeliatik datorrena, askotan hori pentsatzen dugu Senegaletik datorrena edo Txekiar Errepublikatik, gure herrian bertan ezberdintasuna baloratu. Zergatik, esatet estatuatuak aipatu dituzu, estatuatuak noski gauza asko onak dauzka, eta gauza batzuk oso txarrak. Gizarte eredu bezala Euskal Herriari,
oso urrun gelditzen zaio, ez? Baino, gauza bat bai destakatuko nuke, eta estatuak oso ondo egin duena, edo behintzat beste dozein herrialdek baino beto egin duena izan da integratzea, ez? Integrazio lan bat. Gero, ezberdintasunaren gaian ez nahi sartuko, zeren hori segurazki, baina orduan Euskal Herriak ezberdintasuna, ez? Eta ezberdintasuna esaten dudanean, adibidez, dago diskurso bat Euskal Herrian gaur eguneri arduratzen diana asko, ez? Eta talentuarena, ez? De repente ekonomia global batean bizi gera, eta egin behar duguena nolabait talentua erakarri, honea ekarri, ez? Eta nik ez duena ikusten da benetan talentua mantentzearen egingo aleginik. Eta nik uste hori ere egin behar dela, ez? Beti jartzen dugu Finlandia, ez? Gai hauetan beti da eredua, eta nik galdetuko nuke gestorei Finlandiak ea ezagutzen dugun ze politika daukan hezkuntzan adibidez, gutxienez urte bat finantzatzen zaiola edozein personari atzerrian, ez? Alegia, batzutarako konparatzen baina beste gauza batzutarako, ez? Eta nik ez dut ikusten, nik Euskal Herriak egin behar duenak politikaz de atracción de talento bakarrik, ez? Fitxajena, eta hor nik oso konkretua izango naiz, ni Gipuzkoarra, Donostiarra naiz, baina atletikekoa, zentzu horretan. Ez dakit metafora ulertuan, ni Badiolaren, ez da Badiolaren kontra dalde, baina kantera. Kantera nik uste dut eta berrikuntzaren diskursonetan falta da. Ez da gaude kanterarekin kontatzen, ez gaude hori benetan importantea danik, ez konturatzen, ez da bestela izango da un flujo, ez flujo kontinuo bat, jendea etorriko da, baina ez mantendu egin behar dugu, zerbait ezagutu behar dugu, ez? Eta gaina berrikuntza nik oso lotzen dut gaina tradizioarekin, kontuz, berrikuntza ez da teknologia bakarrik, batzutan nik uste dut berrikuntza daukala atzera buelta bat ere, ez? Esentziara, ez? Herriak importantzia asko daukate. Nik Euskal Hiriari buruz hitz egiten dudanean, nik ez dut Euskal Hiria bat konzebitzen Bilbo batekin eta beste gainontzeko herri guztiak planoak. Gaina gure Euskal Herriak momentu honetan beti da nik izan du oso bere orografiarengatik baiaratan sekulako ezberdintasunago euskalkiak kasu, ez? Orduan nik uste dut hori ere gure abantaila badala edo behintzat hor kontuan hartu behar degula, ez? Aberastasun bat. Aberastasun bada, ez? Orduan nik ez dut ikusten hiri bat, Euskal hiri bat, 20 urtera begira, ez Guggenheim batekin bakarrik. Guggenheim oso importante izan da guretzako kontuz. Eta sekulako kritika izan zuen hasieran gure faroa da, gure iman handi bada mundu globalean, baina hori bai. Gero barrukoak ulertu behar duguna da, azpeiti dela, azkoiti dela, aramaio dela, Irun, alegia eta bakoitzea oso ezberdina da, ez? Orduan hor manejatu behar gera ondo, ez? Eta nik uste dut, hori ez dakit hola ikusten ari geran, ez? Euskal gizartean, 30 urtetik berako jendeai ailatze zaio mezu hau? Ez. Ez, esango nukenik, bera, gai honen inguruan, Udako ikastolen inguruan eta proiektuetan erakundekin aritze zeralarik eta nik beti esan da gauza bat, eta da, diskurso hau, haiek ez dute esaten, ez dute, baina egiten dute, da teknologia bezala. Alegia bere dute, kultura eta praktika benetan berrietan, guk edo neretik gorakoak igual ez dutenak imaginatzen, ez? Baina esaten da generazion Y edo Y-ko belaunaldi hori, ez? Alegia hor da biltza eta hoiek manejatuko dute klabauek, sarea aipatuek, gizarte sareak. Zer da 18, 15, 17 baten, persona baten bizitza gaur egun, dena da mugikorra dela, messengerra dana, korreoa dela, hori da sarea. Hori da sarea, eta manejatzen dute bere eguneroko bizitzan, bere lagunak, bere erlazioak, bere... Eta hori berez aurre pausu bat da, ez da? Aurre pausu bat mundua, nik.